Liburu azoka. Liburu azoka, hori... Hori nire, ze okretan San Andra Maria Espixen, zelako txapaztan non. Eta gero mankomunidarien udaletxe presenta dutzen proiektue, mankomunidadeko proiektue, eta organizo bideiak ikusten iparraldera zelan eusen udaletxe batzutan zabortegizek eta mankomunitatea, eta orduen ja hauen dizundia. Zabor bilketa lortzen dozu, ez da mankomunidad? Bilketa eta krematorio bai. Zein krematorio? Durango egon zana? Gazteluko. Gazteluko. Baina, klaro, hori zaban ondo funtzionau. Orduen zaborretan plastiko asko hasi zan erabiltzen eta plastikoa egiten labako hormetan pegau itezan eta ontzien horra bera asko. Baina, servizio mankomuneuek jarraitu guen, eta gaur egunien bebadauz. Eta gero, hori, toponimia zaintza aldera, izen toponimikuek herri askotan erdi galdute eusan da eta horre zaintzie eta San Blaseko felizie indartu, San Blas felizie ganau felizia bat izan bakarrik eta gero nekazal honek tresnak hori tratorak eta segadorak eta hori dana gereak bidez izan. Perezia hori. Eta... Baserritarren munduen bebe egin zenuten. Bai, kooperatibia hori dagoena, hori geredegan proiektu bazan. Diba dana. Durango inguruko baserriaren elkartia. Hori da gerediago proiektu bat bai, geredia sortiko proiektu bat. Txakurren konkursue, arditxakurren konkursue. Da espatadantzari egune? Espatadantzari egune. Eta, bueno... Zuri tokatu jatzun hasieratik berrizko ordez. Orduan dana reibindikatzen gendun orduen folklorie, eusterie bera, hori izan, batez be horretan, horren inguruen, goitzen ginen,